herritarrek eskatutako txanda zabalduko dugu. Eta guk daukagun ordenean lehen herritarra hitza emango dioguna da Joseba jauna. Joseba, arratsaldeon zure da hitza. Eskerrik asko, Gabon. Bale, entzuten da. Eskerrik asko. Aurrengo gauza zorionak, enteratu naizelako, Euskadi guztian irikita dagoen merkatu bakarra, Zarauzkoa dela. Orduan, posa eman ditu hori enteratziak eta zorionak. Eta bigarna, nire esperientzi bat nahi nuke hemen agertu. Nik kiroldegira junitzan, kirolaitea, eta naho txertatuta eta ez dakat pasaporteko bita. Erabaki hartuet, nik nire laguna badazkat zientifikoak, medikuak, eta urte askotatikan, orduan beraiek lehenotik emandango eritzitikan, eta informazioakin, eta ez da burua uste bat. Orduan, etziaten utzi kiroldegian, eta, kiroldegia Zarauzko udalen zean dago, ez? Orduan, horra zinitzen papereuak eta ez dakitzer betetzen jakiteko zergatikan. Ze legea pixkat irakurrita ikustet pasaporte hau ilegala dela. Badakigu, baino, zuek sistema barruan zaudete eta emateu, ez dakit, legea izan edo bete edo ez bete berdin diola. Orduan, paperakin pixkat hasi nintzen, eta, lortu nun leirekin nitzaitia. Eta leirekin nitzein nun, eta nahi nun paper bat egitan gertatu zana, idatziz plasmatzezuna. Aurrengoan enun jaso, oso suabia zan, eta ez zuen adierazten gertatu zana. Eta, azkenian zeo zer gehiago lortuet. Eta hori lortu baino lehenuo, hilabeten joan hori lortu nahian, eta nik erabaki nun, nire askatasuna ezintzala urratu, eta gutxio legeak arrazoia matezinean. Orduan, kiroldegira joan nintzen, egun hortan etorri nintzen udaletxea, municipalena eta ertzaineta. Hartu nun legean horria, amendakat, eta esplikazioak eskatzea, argumentuakin esate zitzaiten zerbait, edo ez. Eta lortu nun bakarra izan zen danen erantzun berdina. Goiko ordenak betetzen nahi naiz. Obedezitzen nahi naiz. Eta nahi nazki, ez dakit esatea, gehala historiako generazio preparatuena eta enau betetzen. Ez zait argumentu bat iruditzen. Eta erabaki nun, enula onartuko inorrek nire askatasuna kentzea, zeni biluzik jaio nintzen eta askatasuna etzin inorrek eman. Azke jaio nintzen. Azik egin nintzen kirolegira, hango moztrabarekoak nintzen nun, eta sartu nintzen, bazkide naizelako. Etorri zitzaiten kiroldegiko arduradunak, eta esan ziten, ez nintzen juten, municipalei dituko zietela, eta bar. Municipalak etorri zian, egon ginean, ordu bete lehenu egon nintzen behaiek nintzaiten. Bat behintzat berdina etorri izan, eta 20 minutu hitzaiten egon da geho, esan nien nitzala ateako nitzala ordu bete eta gero, kirola inda gero. Ze pandemian gaude, eta nire sistema imunia indartu berkoet, ez? Eta horraz izian indarra erabiltzen. Lurrea bota, esposatu eta atera. Aurren gauza esan berdet, minentziela, eta esan nuela. Atera ertzainak itxoiten eginan bitartian, esan nien naizu, mina dakat, eta bakizu, zurekin hitzaiten naiz, enaiz delinkuente bat, enao lapurtzen, ez dut inor jo, historiala garbila dakat, eta favorez, ondo jarri, zen hemen ez naiz igeziko, ez ezer. Jarri zien eta berriro minakin. Ertzainak iritsi zian, eta kotxea sartu ziaten, kotxe txiki batian. Ondago 25 kilo pixatzeitut. Kotxean sartu nintzen, eta zuzen ezin nintzen sartu. Orduan perfilez sartu nintzen. Perfilez sartu nintzen, eta zinturoia jarri ziaten, eta zinturoia ez da kotxeko ezela moitzeala, hau da, estirauta. Zinturoia lepoan gatu zitzaiten, eta horra arazoak eukin ditun, eta bi aldiz pixkat ansiadeko atakiakin. Porque arnazak hartzeko arazoak nezkan. Ezin un moitu eta moitzean ekan bakarra zen burua
nire aurrian zauden ertzainak eta municipalak korrillo batian, eta buruakin ni sokorro, arnasa ezin dut hartu. Bueno, bi aldiz ertzain bat sartu zen kotxea, ertzain gazte bat, eta sokorro esaten nion. Eta hori dan esaten nion, irratiz, esaten aizianean, no tiene historial limpio, no tiene nada, alguna identificación, kotxean gatze zaitu nian, eta jazta. Tiene historial limpio, eta ni sokorro, arnaz ezin detartu esaten, eta berez, aizeate defenditzen osasunagatik, baino, bueno, etzin kaso putikin, eta 20 minutu honitzen horrelaxe. Nahiko zaila. Eta bi momentutan, paniko ataki hartuta, estututa, porque ikusten nun ezin ulain, eta zinturioen benekala. Eta ni moitu ezin. Hortik aurrea, ondo, esan nahet, 20 minutu honitzen, 20 minutuak intzitza izkiten, 20 ordu bezala. Hortik aurrea, beste ertzainezka bat etorri zan ja jutekuan, eta arek segituan soluzionatuzun. Esan nion, sokorro, arnaz ezin detartu, eta hor lasaiago neon ja. Hor ja lasaiago neon. Eta arek zinturiak enduzin, eta airea jarri zin. Da zanun, ostra, bitu zerresa. Hortik aurrea ertzainan tratua, oso ona. Mutil gaztearek, kasoik itzin lehen bestik ez. Hortikan, komisaldegira, ez dakitzen, no seke. Nere galdera da. Eta ez dakit, nik partiduak eta hori berdintzait, esan nahet, zuek ikuste zaituztet, 34.000 zarauztarren representante bezala, orduan ez dakit nork erantzuteun, alkatia bakarrikan, baina nik gustatuko litzaidake zarauztar bezala, udaletxeko zarauztar bezala, denon eritzia. Legez, ezin da diskriminatu eta zergatikan udalak diskriminatze gaitu, kiroldegira, liburutegira, zinemara ez sartzeko, legeak esaten unian, lege bat gaina irakurriko izuet, kodigo zibilekua, eta dana irakurtzen nion, kodigo zibileko capítulo 1, artículo 1.5, carecerán de validez las disposiciones que contradigan otra de rango superior. Legeak dazkate garantia batzuk, ez dakit, fascista batzuko iritsi eta hemen biegunetan urtetan lortutako eskubideak eskentzeko. Orduan, legez, ezin da ez, eskatu pasaportea, ez nire osasun bizitza, ez ezer. Orduan, oso ondo dago, boletinean bi esaldi jarri eta kitxo, baino, konstituzioa es más potente, y cuando contradicen, el de rango superior prevalece. Zergatikan eta zein da erantzule, nire askatasuna kentzekua. Esan ez dakit, ikustet eta debateik ez da obedezitzen egea, baina nahi askatasuna kentzen nahi zait, eta nahi bezala beste askoi. Eta gehien arduratzen dauena da, gure gazte eta umiak. Esan Euskadi Irratiako kasetariak ikusteitut zarautzen korrillo batean maskarillai gabe, eta behaien onduan, 5 urteko umiak maskarillakin fuelea jolazten. Ez da posible. Eta medikuak eta irakasleak esaten nahi dira. Gaur egun umeak osasun mentalakin argi. Gu zeiten egean umei eta umeek virus honekin ez dakainean ez ikusik, ez dia hiltzen. Nahiko nuke, bakoitzan horretxian zaudeten artean eta hemen zaudeten artean zuen eritzi bat. Porque legiatzeatea betetzen. Eta gero ni insumisoa izan itzan, oain dela 20 urte. Eta esan nion leireri. Ez dit balio Eusko Jaurlaritzak esan du. Porque Imanol Muruai esan zieten baita ere, zarauztarren datuak emateko soldaduzkarako, eta Imanol Muruak etzun eman, esan zun, bi aukera dazkat. Espainiako gobernua obedezitzet, edo zarauztarren alde lan eitet. Eta berak kausua injustua ikustezun, eta zarauztarrak defenditu gintuen. Horregatik esan nahi dut, bakoitzak bere ardura hartu berdula, eta guk segunduro erabakiak hartzen egia. Bakazgu automatikoan jutia, eta jazta. Baina segunduro erabakiak hartzen egia, eta ez du balio goitik esan diate. Obedezitzen bazu, azkenian zuzea arduraduna. Orduan, nahiko nuke zuen erabakia, porque adibidez, Azpeitiko kiroldegian sartzen ustea.
datuek esateute, pasaportea eskatzean komunidadetan positibo gehiago daude. Ez da osasun asuntoa. Frantziako presidentiak, Silvestre Espainiako ministro izan zanak, esaten nahi dira, hau bengantza da. Ez bakunatuak bakunatzeko. Baina, nire iritzia informatutakoa da. Ez da, nik txertatutako asko ikuste ditut, informatu gabea ideala eta taberneta sartzeko edo bidaiatzeko. Eta gero, hau udaletxeekin ez dakaz ikusik, sistema barruan zaudete, baina harrituta nago ez da hola debateik. Hemen biologo eta birologoak eta aidia eritzi desberdinak ematen, eta telebistan danak eritzi berdinekua dira. Egunkarietan berdina. Eta ez da debate bat. Eske demokraziako basia da askatasuna, eta gero informazioa. Hemen balin badaude biologo batzuk gauz bat esaten, eta adibidez, Zarauzko Uziko zuzendaria Felix Ubiak beste gauz bat esaten, nik debate bat nahi dut. Debate bat nahi dut, ondo entzun, eta gero jendiak informazio horrekin erabaki bat hartzia. Ez dakit, nik uste hemendik 3 urtea atzea behiratuko deu, eta kristona izangoa hemen iten nahi diana. Perspektiba horrekin kristona izangoa iten nahi geana. Orduan, nik ez nahi udaletxe bat non obedezitze dugu eta jazta ez. Ni nahi dut zarauztarrak defenditzia eta ezin ditugu umiak kirolain gabe utzi. Edo umiak maskariakin eta telebista aurkezleak maskariai gabe. Ni nahiko nuke bakoitzan eritzia eta jazta, porque erabiltzen nahi geana da legea, porque hau dana, orain bak kasuenei espetxera bialtzia, epaiketa jarri ez dakitzer, baina hau dana bakigu ilegala dela. Danak enduko zait. Hori bai, arriskatzeatikan bidian eukituten trauma horiek nik gehatzen naiz. Eta multa gartzen baet, nik galdukoet. Zuek nola, sisteman barruan zaudeten, Zarauzko udalak multa bat jarrizko, hemendik 4 urtea, edo 2 urtea, ez dezu ez zuek ordainduko zuen boltsillotik. Zarauzko udalak ordainduko. Ardura nahi dut. Ardura, zuen ardura, eta pixkat busti zaitezten tema honekin. Porque insumizioen azentuan, Euskal Herrian bazauden udaletxe batzuk, desobedezitu zuenak, baina eske gaur egun ez da udaletxe bat, ez da bat, ez dula ezer desobeditu. Udaletxeen bat esateguna, kiroldegian sartu ez eskatu ez dakitzer, baina ez da bat, ez da debateik, ez da kiroldegiko langileen artian, bakit bada hola langileen artian, nahi iritsi zait. Jendia jakitean ni izan naizela atxilotua ez dakitzer, mezu pila bat iritsi zaizkit, apoiatzen. Eta badakit polizia batzuk ere apoiatzen nahi diala, esan nahet. Baina kalean debatia balin badao, hemen debate bat nahi dut. Eta nahi dut, Zarauzko udalak baitare, ematia esparru bat, debatia goteko. Porque asunto hau oso grabia da. Nik ez dio nahi gaurko ume batei utzi pasaporte bat, nun gobernu batek nahi duna ez bazula egiten, gero ezin dezu lan bat euki edo ez, edo ezintzea leku batian sartu edo ez. Ja, zer da hori? Eta gobernu batian noizbait, ez dakit, eron bat sartzen bada, ez dakitze, eskatzeuna, ezin dugu permitu gure askatasuna, gobernu batek erabakitzia eta pasaportiakin gertatzeana. Erabakitzia zu bai, zu sartuko zea zu ez, zu bai, zu ez. Oso grabia da. Oso asunto importantia da. Eta, hori nahi nun pixkat esplikatu, eta, ez dakit abertz esatia zuen. Zuk aipatutako eta zuri gertatutako gertaera honen inguruan espediente administratibo bat zabalik dago Zarauzko udalean eta modu ofizialean idatziz erantzungo zaizu. Hurrengo herritarra hitza eskatu duena, ez dugu erantzungo. Modu ofizialean Zarauzko udalak erantzungo dizulako idatziz. Ez, erantzun dizut.
modo ofizialean Zarauzko udalak erantzungo dizu espediente administratibo honen inguruan. Ez. Hurrengo herritarra txanda eskatu duena, Oiana zure daitza. Bueno, arratsaldeon. Josebak oso ondo adierazi dudana, nik esan behar nitundanak aipatu ditut, eta ez dakat eze asko gehitzeko, baina nik ere nahi nun, zuen arreta pixka jaso, badirudilako bizizatela burbuila batian, danak hildo berdinetik, danak pentsamentu bakarrakin eta pozik dana elkar elikatuz, eta hori ezin leike izan. Nik ere ezin dezartu nire umiekin piztinara, 5 eta 7 urteko umiekin, ezin dut jun liburu bat hartzea, ezin naiz jun umien pelikula bat ikustea, ez da antzerki bat ere helduentzako. Eta hori lotzagarria da. Ez da gaina inungo gertakizun medikorik hori justifikatzeko. Pasaporte hau jarri zanetikan, ez dia inundikan ere datuak ez ingresokoak eta ez bestelakoak hobetu. Quintana osasuneko sailburu ordiak bere garaian, Radio Euskadin indako elkarrizketa famoso hortan, oso argi adierazizun que esto no tiene que ver con ninguna medida de salud. Es una medida absolutamente o únicamente cívica. Oso argi lagazun. Hau da, zigortzeko. Bestelako pentsakera badakaunak zigortzeko. Eta zorionez uaingoz, legeak ez gaitu behartzen, nahi ez den ezer sartzea gure gorputzian. Alegia, legia gure alde dakau, erabakitzeko zein eta ze ezin gure gorputzakin. Baina nun batzuei etzaizue gustatzen guk ze erabaki hartu deun, eta orduan nahi gaituzue zigortu. Zigor horren bitartez, ez dakit jendia pentsatzen dut bultzatzeko zuen pentsakizunera edo gutxienez txertatzera. Zertako? Eta tabernara juteko, viajea juteko edo umiekin polideportiboa juteko. Lotzagarria da. Gailentzen nahi dira irizpide ludikoak, irizpide medikuen gainetikan. Eta geho, ni neu ere naho txertatuta. Nik ez dakit hauek zer dauden eta ez zait inporta. Ta zuei ere, elitzaizue inporta beharko. Hortan alde dakau gainea datu pertsonalen legea. Hori badakizue. Eta ez daka inork urratzeik. Ez da polideportibokoak, ez da zinemodelekoak, ez inork. Ezin dit inork exigitu, ez erakusteik nere osasunei buruz. Zuek ere badakizue. Eta alare jartze gaituzue egoera erabat baztertzaile hontan. 2. mailako herritarrak sortzen eizazte. Gio badakazue udaletxean berdintasun zaila, tauda eta bestia, aizue, jaun Andreok, berdintasuna ez da emakume eta gizonen artekoa bakarrikan. Arrakala sortzen eizazte izugarria jendian artean. Iritzi medikoak edo bestelakoak dialata. Gio hori hau betetze zaizue eta bai danaren alde eta herritarrak eta berdintasuna. Arazo hau zuek sortzen eizazte. Aurrenengo mailako eta 2. mailako. Lotzagarria da. Eta zuek zehazte erabat erantzule. Josebak esan du bezala bere garaian, bere onak eta txarrak eukizitun, baina Imanol Muruak bintzat, eukizun adoria herritarren alde iteko. Zuen kasuan, eta danok sartze zaituztet, batzuk egiteatik da bestiak ez egiteatik, danak zaudete saku berdinean. Herritarren alde batez. Esan dizuet, zuek hartutako neurriak benetan eraginik balute osasunian, hain bestian, baina erakutsita dauk garbi asko ez dakaela paseko bidonek inungo eragin onik behintzat jendiaren osasunean. Eta alare tematuta zaudete danok horretan. Lotzagarria da. Aizazte, 2. mailako jendia sortzen. Hori argita garbi dago. Gaina, aukeratzia dakazue, legia betetzia. Eta ala imertzinueke, noski baietz. Legia betetzia da, batez ere, rango de lei errespetatuta. Aurrenengoa konstituzioa. Eta behatzi puntu bat artikuluak behartze zaituzte danok, eta gu ere bai, konstituzioa betetzea. Gustatu edo ez gustatu. Gaur egun hori dakau. Eta 9.2 artikuluak hain zuzen botere publikoak behartze zaituzte, guri, herritar xume hoi, 14. artikuluak xedatuta dakana jasotzera. Ziurtatu berdiguzue, ez gehala, inundikan ere diskriminatuak izango. Inungo arrazoi dala medio. Eta hori dena izazte horrekin nahi dezuena. Alegia, legia bete bai noski.
Horregatikan, inberkazioke planto dekretu lotxagarri honei. Zu gaina, Xavier, ez da pertsonalki zuri erasoitegatikan, baina erabaki dezu, hau, nik damakiten maskara hau, ez dala onargarria didez poliportiboa juteko. Hori badao, orde ministerial 115/2021, kasualidades nik itzuli nun, eta badak izerta zain naizen, eta han argita garbi dago, hau ontzat eman da daola. Europara Batasuneko frogau edazkalako. Baina zuk erabaki zinun ezetz. Hor legia nahi desuna betetzen dezu, hau bai, hau ez, ze komeni zaigun, horren arabera. Eta hor erabaki dezu ezetz, eta jendia dakazu kirola iten, FF pilakin edo kirurgikoakin ito beharrian. Gora kirola eta gora osasuna. Esan nahi dut, aukeratzeko gaitasuna baldin badakazue, legiak batzuk bai, bestiak ez, eta hau bai, baino bain bai, eta geosio ez, nik galde erreguen txanda hontan mesedez, erregutiko izuet, babesteko herritarrok, baina baita gu ere, beste autu bat indeunok ere, mesedez errespetatu. Eta gure askatasunak, eta gure zergakin ordantzen ditugun zerbitzu publikoak, eman guri ere. Ez gea beste inor baino gutxio. Legia aldedak hau gaina. Eta ez dakizuek bildurrak eraman da o zergatik anaizaten ole jokatzen ezin detu lertu. Izan laike, enuke nahi pentsatu, baina adibidez, leheno aitatu da, fondos extraordinarios COVID, hori ote da, interesatzen zaizue hori, o nola laike, zenek nahi du hemendikan soziatea, ezin detu lertu. Ezin detu lertu ez dare, batzuek planteatzea ze klasetako herria nahi deu, eta aitatu dituzue kontu ekonomikoak, nundia bestelako kontuak, ze herri nahi deu, benetan, ze herri nahi deu. Udaltzainak nahi ditugu olakoak, mutila, bere eskubidian gatikan borrokanin eta atxilotuko duenak, olako udaltzainak nahi ditugu. Olako herria, batzuk bai, bestiak ez, zu honea ametituta zu ez, nire umi 14 urtekoa eskubaloian baita zuria ez, ez altzaizue benetan lotzagarria iruditzen zeiten eizazten. Nei behintzat bai. Eta, orduan esan dizuet, hainbesteko lege bete beharra baldin badakazue, bete ezazue ba, artikulo 14 de la Constitución, favorez, eta babestu gu ere, ez batzuk bakarrik. Jasoa geratzen da zuk esandakoa, Oiana, ondoren, Eneko jaunari emango diogo hitza. Eneko, nahi dezunean. Kaixo, gabon da nahi. Bueno, nik ez dakat asko gehitzeko, prestatutan ekana Josebak azaldu du eta Oianak bai, nahiko ondo azaldu du eta pixkat nire hilduare horti dijoa. Baina, bueno, hazingo naiz eta bertzeateatzean. Orduan, nik ere nekan, iruitze zaitela zuek goiti datorren zerbait, aurre eramaten naizeatela, eta Josebak esan duen bezala, aurreko bi alarmatan, bildur pila bate hontzan, ezintzan itxasuan bainatu, municipalak ibiltzezian maleko jan aurre atatzea, umiak sartzezian, municipala datoz, horri hiltze ginen danakola, gero izun pila bat, edo ez dakit nola esatezan, baina aukera izuna jartzekoa, eta gero esateue bilak ilegala diala. Bi alarma egoerak. Ni zeimiakin bainatzen nahi nintzen, lehenengo eguna ateatzia genekala, eta galdetu nion, zen nahi dekin? Jutegea itxasoa, bainatzen nahi gea, eta municipalak etortzeia altagozakin hortik atea zeitezte, ezin dezu hor bainatu. Eta ni atea ginean, deitu nuen udaltzaineta da, galdera bat, araua, nola da araua? Nik irakurriet eta ez du jartzen ezer. Itxasuan ezin dela bainatu. Nik ez dut irakurri. Bai? Eta irakurri eta deituko zaitut. Deitu nion bueltan, eta eske jartzeu desplazatu inberdala. Eta gu itxasuan desplazatzen nahi gea. Orduan ezin da ondarretan zulo batin, zentzugabetasuna bat abestian atzetikan. Eta zuek ere, seguru nao, bat bestian atzetikin ikusi ezuela. Diskursuak zulo pila badazka, erortzen nahi da. Eta zenbat eskubidea idian urratzen, Oianak aipatu du, umiak, kalian ez dao ez festeikan. Xavier, zu usted hortan oso festazalia, zehala oso folklorezalia, ez dao, ume bat, 2 urtekoak ez du ikusi kalian festa bat.
eta horrekin ze egiten, ze bizipoz dao, helduakin ze pasada, mila histori daude, eta hori elikatzen aizeate, neurri handi batean. Eta elikatzen aizeate, eta nik ez den nahi onartu, zuen isiltasunakin. Josebak eskatu du iritzilea. Xavier, ez dakitzen bateaino dakazun aukera bestian iritzilea ere mosteko. Isiltasun horri gauzazko esateitu. Eta nik eskatu nahi nizuena zan, nahi bazue begiak itxi 5 segundu zuen barruakin konektatu eta ze sentitze zuen, benetan itena izaten horrekin bat ite zuen edo ez. Eta zuen iritzila hemen zaudeten danana gusto entzungo nuke. Eta telematiko dauden danana. Zeba ez iritzilak ematian ez dakigu zer daun horratzian. Bai? Eta bihotzetik aige hitzeiten, ni behintzat hortan saiatzen naiz. Eta ni ez nao zuen aurka. Ni nahiko nuke gizadi bat danak bizitzan alde eta zarautzo hobe baten alde, mundu hobe baten alde, eta hortikan goaz. Eta Josebak indun ekintza honekin askatasuna eta bizitzan aldeko apustu hori da. Eta hoxe, bukatzeko, baitara aipatu nahi nun, Josebak aipatu du, udaltzainak eontzian 15-20 minutu Josebai negoziatzen, aber bere kabuzateatze zan. Ja bazeka enkargo kontzientzi puntu bat, zera bestela jungo ja hartuko zuen da eraman ingo zuen. Zuen iritzilare badakit udaltzainetan eondala hausnarketa bat behaien artian. Zuek eukiko zue, edo ez, hori da galdera. Eta nahiko nuke, benetan entzun zuen iritzi propioa, pertsona bezala, igualtzait partidu ideologia, bakoitzak beretikan itzein da. Eta eskatu nahi zuetena da, bihotza pixkatireki zentzuz jokatzeko, zeba zentzugabetasun asko idea gertatzen, eta danak ikustegea urtanta bat bezala, iruitze zait, edo proiektatzea urtanta bat bezala gehala bakoitza beria edo, eta danagea itxasua. Eta ni itxasuan alde nao, bizitzan alde, eta gora bihotza, gora bizitza, eta zarautz bizirik. Eskerrik asko. Eskerrik askoeneko jasoa geratzen da zuk esandakoa, eta lehen aipatu dan bezala, esan behar dut, zabali dagoela prozedura administratiboa aipatutako gertaren inguruan, eta horren inguruan ez degula aipamenik egingo. Ondoren, prozedura administratiboa ofiziala dela eta udalak bere jarrera ofiziala azalduko duela gertaera horren inguruan, prozedura administratibo horren inguruan. Urrengo txanda, Juan Carlos jaunarentza da. Xavier, oiane naiz, ¿se me escucha? Xavier. Bai, oiane. Sí, ¿se me oye? ¿Me oyen todos? Vaya, a mí me gustaría hablar, pero por cuestiones de procedimiento, si el alcalde no me da la palabra, no puedo hablar. Entonces, Xavier, ¿me das la palabra para poder contestarles? Bozeramale batzordean aipatu genuen zen izango zen prozedura pleno honetan, eta zehaztu genuen prozedura administratibo bat zabali dagola honen inguruan, eta bitartean udalak ez duela egingo inongo deklarazio ofizialik. Nik esandakoa mantentzen dut, eta zuk adierazi nahi badiozu zerbait, pleno ondoren izan dadila, baina esan nahi dut, txanda hau bukatu ondoren izan dadila, era pertsonalean. Baina jarraituko dugu txandarekin, eta urrengo txanda Juan Carlos jaunarena da. Juan Carlos nahi ezunean. Vale, mila esker honea etortzen ustagatik. Yo, esto es lo que han dicho ya, prácticamente han hecho todo lo que teníamos que decir. Creo que lo han expresado bastante bien. Y yo concretamente he venido aquí por mi hija. Al final es por el deporte. Mi hija está jugando en el Club Deportivo Zarauz y pues no les van a dejar jugar.
porque les van a pedir el pasaporte y no les van a dejar jugar en las instalaciones deportivas. Por ahora están haciendo la vista gorda en las de Zarauz, pero los partidos de fuera no van a ser convocados y no van a jugar. Bueno, eso implica que mi hija va a dejar el deporte. Bueno, va a poder entrenar, pero no va a poder jugar. Si alimentáis esto, el pasaporte, y se va a seguir implantando, porque parece que los visos son esos, y meter más cosas dentro del pasaporte COVID, estáis fomentando eso, estáis fomentando que los chavales no hagan deporte, no tengan cultura, no vayan al cine, y esos son derechos. Antes hablabais de una partida que era no sé qué, oinarrizkoa, y era una cuestión de limpieza. A ver si no va a ser más oinarrizkoa la salud, que hagan deporte, que hagan cultura, que hagan, no sé, actividades juntos. Y bueno, como han dicho ya todo lo que tenía que haber dicho yo también, he traído una lista de leyes, artículos penales que estáis incumpliendo, delitos que estáis cometiendo por seguir toda esta farsa. Solo os tengo que decir que la neurolingüística os está llevando a interpretar mal los decretos. El decreto del Lehendakari, lo he leído, antes de venir aquí, lo he leído hoy 3 o 4 veces. Lo leí en su día cuando salió. El decreto del Lehendakari, si lo leéis, no dice que no podamos entrar en los lugares públicos. No dice que haya que exigir que el responsable del local deba exigir el pasaporte. No dice eso, leedlo bien. Habla de control. No dice, no impone la obligatoriedad de que el responsable del local exija ese pasaporte y que no deje entrar al que no lo tenga. Lo digo esto porque el de arriba se está cubriendo las espaldas. Cuando caigan denuncias, que caerán, contra todos los responsables, contra todos los polideportivos, contra todos los que estáis incumpliendo esto, aquel se va a lavar las manos y dirá, y aquella, la Sagardui, que en el decreto y en la orden de sanidad no ponía eso, y los jueces lo saben. Nosotros nos vamos a defender como podamos. Soy de la opinión de Neko, de que esto es mejor llevarlo pues como hay que llevarlo, civilizadamente, porque todos somos del mismo pueblo, vivimos, nos conocemos, tratamos a veces hasta familiarmente, pero la degradación de derechos que estáis cometiendo con vuestros actos merece una respuesta por parte del pueblo. Estamos hablando de gente que viene aquí a protestar pacíficamente, a deciros lo que sentimos desde el corazón, pero no vamos a parar. No vamos a parar y vamos a ir con la ley. Cuando todo esto caiga, que caerá el pasaporte, llegará constitucional dentro de 6, 8 meses, 1 año. Será ilegal. Pero algunos van a tener denuncias penales, no solo civiles, sino penales. Y alguno caerá. No es una amenaza, es simplemente que estamos contra la espada y la pared. No podemos hacer nada más que protestar y defendernos como podemos, con las armas legales que conocemos. Simplemente eso. Besterik ez, eskerrik asko. Jasoa geratzen da zuk esandakoa, Juan Carlos. Hurrengo txanda, Asier jaunak eskatu du. Asier. Asier zure da hitza. Bai, kaixo, arratsaldeon. Ezer berririk ez daukat esateko, ondo hitz egin dutelako nire kideak, baina oso labur esan da, oso grabea iruditzen zait zuen isiltasuna, naiz eta prozedurak jarraitu. Auzi oso grabea da konstituzioa ez betetzea, zerbaitegatik deitzen da karta magna, eta konstituzioa dago Juan Carloseko ondo adierazi duen bezala dekretuaren gainetik, eta hor agertzen diran legeak ez dira kasualitatezkoak, dira oinarrizko eskubideak, pertsonok dauzkagun eskubideak. Eta horiek urratzen ari zarete, eta jaurlaritzari ari da urratu arazten, tabernariei, polizia lanak egiten, eta barrez. Oso grabea da
gainera ez daukalako inungo oinarri zientifikorik. QR paseagatik ez dago inungo bekuntzarik osasunean, eta hauzia beste bada, informatu zaitezte, hau goragotik dator, kontrol soziala da helburua, Txinako karnetan kopia antzerako bat, eta gero, ipuinarekin jarraituko dute, aztarna ekologikoarekin, eta QR kode horretan gauza gehiago sartuko dizkigute, konfinamentua, eta zerak ez dira kasualitatez izan. Ari dira, gu manipulatzen, eta gizabanako bezala, gure askatasunan alde egin behar dugu, eta oraingoz behintzat, konstituzioa, giza eskubide unibertsalak, oraindik behintzat gure alde daude, eta gogor ekin behar diogu hori defendatzera. Eta oso garrabia iruditzen zaila bukatzeko, zuen isiltasun hau, eta prozedura horri egotziz, ez? Nik uste dut, animatu inbeharko zinaketela, ausardia pixka bat eukitzen, eta udaletxe bezala, zuen subirautza, aurrera tara, eta Imanol Mura bere garaian egin zuen bezala, aintzat hartu giza eskubide horiek eta legeak bestera batera behintzat udalerrian aplikatu, ez? Eta hori. Eskerrik asko, Asier, eta oker espanago.